nahi duguna landu gehur da kultura, gehien bat, eta hor titula igual ikusiko dugu, kultura eta klima aldaketa. Klima aldaketa baina gehiago, arituko gara lanien, ia kultura zelan aldau sakondu agenda 2030. Batzuk jakingo duzuen zerran agenda 2030 hori, eta beste batzuk ez. Nazio Batuak edo ONU atara eban irizpide batzuk edo konpromiso bat zelan eta munduko pobrezia gehien bat eta munduen dauzen gaitzak eta zelan ekidi edo zelan landu herrialdeen artien. Eta ez bakarrik herrialdea, baizik eta irikideak edo munduko biztanleak zelan sakondu aldugu agenda horretan. Agenda horretan ikusi duguna da, eta ikusiko dugu geroago, helburu batzuk dauz. Pobrezia gitxiago, klima kontrako helburuak lortu behar direla, inguru giroa zaindu, bardintasuna 17 dagoz. Gu nahi duguna, gitxinez Gernikako kultura elkartetik eta beste batzuetik da zelan agenda hori landua dugu kultura ekimenen bitartez. Eta hasiko ginateke, aldundiari bebai aurkeztu egin dugu ideia hau eta guztaiaken eta ordan esan, zerratxik ez zue edo ez dugu egiten tailer batzuk hori zelan landua dugun Gernika mailan, edo gitxinez bebai komarka mailan edo herrialde mailan bebai zen nahi dugu Bermeo sartun tailer honetan.